gauzatxo bat kontatu behar dizuet. Eman didate neri, ez txirene, zuri bakarrik ez. Beno, txotxongilo guztien txat, baina neri ere bai, olako domina bat. Baina, klaro, ni jantzirik ez dut. Ez dakit non ipiniko didate? Pues igual begira belarrian. Bale, konforme. Dana dala superposik nago. Eta hor dauden eskamutilak, ni begira daude? Nik uste dut baietz. Ai, musu. Denuen txat. Beno. Eza ahaztue, abestu behar duzue, ensaiatu behar duzue egun hauetan. Sebastian, bat da zeruan, bron. Oi oso dakizu, oize baietz.